Odei Barroso. Bertxotan besten rola, usu hartzen dugu guk, baina lehen kantatua, egia dugu arrunt. Nik ies egin nahi nion, baina ezin izan dut. Aita gaur ere hemen zaude, tente eta burua xut. Konfiantza osoa dut, gaindituko duzuzuk, eta deitzen nauzularik, pozik hartuko ditu. Sumai Murua. Michel leku onaren makeako gerizan, gaztetxoak norgeio kantuan zebiltzan. Taniaiei begira han epaile gisan, amaika burua uste dakartzan langintzan. Lehen aldizan izan zen, ta azken aldizan, ordutik nahiago dut bertsolari izan. Aitor Servier. Etxetik aterata banuen patxada, piper besta izan da baina gure traba. Ez peleta saltzen da eredu gixara, guatik euskaraz sortuz bizi gara. Orain larre sorotik bagoaz logara. Bertsualdi ederrak joan dira jada, gozatu dugu baina onena falta da. Gozatu dugu baina onena falta da. Ramuncho Christi. Beraz saioa heldua zauku, azken puntaren puntara, eta iduriz eniz joanen, kantatzera Baionara. Entrenamendu sobera edo, gutiegi behar bada, mirakuilurik ez da izaiten, froga behar bazen hara. Hauxe zen aurten ahal nuena, ez adiorik xilaba, larai, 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 ez adiorik xilaba.
Eneritz Zabaleta. Barkatu ahman ezarri zaitut, ataka estu batean. Nik ezezkoa prest-prestan nuen, hainbaten etzat kaltean. Larre sororat etorriko naiz, entusiasmo betean. Herri hartako antolatzailek, ala nahi duten artean. Sustrai Kolina. Donibane izan zen, lehen bersoen hau, muskildin entzun ziren, ale onak abo, baigorri izturitze, taiziritze igaro, gaur larre sorontalo xingarta akabo. Baiona geroz eta hurbilago dago, Baiona geroz eta hurbilago dago. Tarte hau balia dezagun eskerrak emaiteko. Lehenik, Larre Soroko Herriko Etxea eta Hotelore elkarteari gaurko saioaren dako eman laguntzaren dako. Ego Lapurdiko hiriguneari eta Euskal Kultur Erakundeari txapelketa guziari eskaini babesaren dako. Ondotik, gure gaineratiko babesle eta laguntzaile guztieri. Eskerrak baita ere, lanean ari izan diren bertsolari, epaile, idazkari, teknikari eta gai egileri. Eta nola ez, mil esker zueri, unaturbidu zirezteneri. Una beraz, epaimaiaren erabakiak zer dion. Lehena, 429 punturekin, Sustrai Kolina. Bigarren, 398,5 punturekin, Odei Barroso. Hirugarren, 390 punturekin, Eneritz Zabaleta. Laugarren, 394 punturekin, Xumai Murua. Bosgarren, 395 punturekin, Aitor Zerbier. Seigarren, 375 punturekin, Ramuntxo Kristi.